anai arrebok, askotan denporea bete egiten dugu, baina bizitza utzik daukagu. Egiten duguz gauzak, bai, baina ez gaitu ase betetzen. Bizitza beste era batera, hau da, bera oinarritzat hartuta, bizi behar dugula ohartarazoko dozku gaur Jesus jaunak. Gaurko ospakizunean hurrengo hildakoak gogoratuko doguz. Floren eta Tomas, Jose Maria Alberdi, Zugazartaza familiakoak, Mateo, Maria eta euren familiakoak, Izaskun Ellakuriaga, Pedro Etxaniz eta famili bateko defuntuak. Hasi dakigun elizkizuna kantuan bat eginda. Jaunak alkartzen gaitu eta igandean bizi. Jaunak bilatzen gaitu eta Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jangoikoaren salbamenaren barriona hitz egiten bialtzen gaituen Jesus jauna, izan bedi zuekin. Autortu daiguzan, apaltasunez, gure pekatuak, sarritan, alkarren arteko bizitza, galtzera eroaten dugu, horregatik isiltasunean eskatu daigun barkamena. Jesus jauna, jainkoaren izate eragilearen agerpena zaitugulako. Erruki jauna. Jesus jauna, eskutuan lanean diarduen aitaren irudi zerana. Kristo erruki, Kristo
Jesus jauna, erreinuaren parabolak zeure biziaz iragarri dozuzana. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak parkaturik eroan gaizala betiko bizitzara, haintza zeruetan jangoikoari. Egin dakigun otoitz. Begitu jauna zure zerbitzariei, eta emo Jesus ugari zure graziaren doaiak. Fedeak, esperantzak eta maitasunak indarturik zure aginduetan zuhur iraundakien. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin bizidata, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Lehenengo irakurgaia Hasiera liburutik. Egun areetan, jauna agertu jakon Abrahami Mambreko hartadia. Abraham, oial txabolaren sarreran jesarrita egoan, berorik handieneko orduan. Begiak jasorik, 3 gizonezko ikusi ebazan bere aurrean zutunik. Ikusi orduko,
harin joan jaken txabolaren sarreratik, eta auspez jarririk esan eban. Ene jauna, gogoko banozu, ez jarraitu aurrera zure morroiagaz gelditu barik. Ura ekarriko deutsuet, oinak garbitzeko, eta zoespean hartuko dozue atxeden. Jatekoa be ekarriko deutsuet, indar barritu zaitezen, eta gero jarrituko deutsazue bideari. Zeosegatik igaro zarie, zeuen morroi honen ondotik. Arek erantzun eutxoen, egizu dinosuna. Abraham harin sartu zan oial txabolara, Sara emazte gana, eta esan eutxon. Bizkor, egizu orea urun garbiz, eta prestatu egizuz opilak. Abraham bera bizi-bizi joan zan kortara, eta zekor gizenon bat aukeraturik morroi bati emon eutxon. Honek behingoan atondu eban. Gero, hartu eban Abrahamek gatzatua, esnea eta atondutako zekorra, eta bizitariei eroan eutzen. Areek jaten eben bitartean, zutunik egon zan bera euren onduan zuaizpean. Amaitzean, itaundu eutxoen. Non da Sara, zure emaztea? Abramek erantzun, hor oial txabolan. Aretako batek esan eutxon, urtebete barru ziur bihurtuko nahiatzu, eta ordurako zure emazte Sarak semea izango dau. Jaunak esana. Bigarren irakurgaia, San Pablo apostoluak Kolosarrei egindako epistolatik. Zenideok, pozik nago orain, zuen alde jasatzen ditudan sufrimentoagaitik. Holan, neure gorputzean jasatzen dodazan atsekabe bidez, Kristoren atsekabeak osotzen ditut, are gorputzadan Eleizaren alde. Jainkoak Eleizaren zerbitzari egin nau, eta bere mezu zeuei oso osorik adierazoteko egin gizuna emon daust. Mezua jainkoaren asmo eskutuari buruzkoa da, gizaldietan eta belanaldietan gordeta euki ondoren, orain jainkoak bere fededunei agertu deutzena. Honei, jakinazo nahi izan dautze, jainkoak zein aberatz eta aintzatzudan gentilentzat asmo eskutu hori.
Zuen kandan eta antxirako itxaropen dozuen, Kristori buruz jardun naz zuekin. Kristo hause behar dugu iragartzen. Danei aholku omenez eta jakituria guztiaz irakatziz, danak euren kristau bizitzan heldutasun betera heldu daitezan. Jaunak esana, zorionekoak jainkoaren hitza bihotzonez eta zabalez entzunik, barruan gorde eta iraupenez frutua emoten dabenak. Aleluia! Jauna zuekin. Jesukristoren barri ona, San Lukasen liburutik. Aldiaretan, Jesus erritxu baten sartu zan, eta Marta, eritxon emakume batek, etxean hartu eban. Ba eban honek Maria izeneko aizta bat, eta berau jaunaren oinetan jesarrita haren berbea entzuten egoan. Marta ostera, lanpetuta ebilen etxeko zereginetan. Orduan, Martak Jesusen aurrean jarri eta esan eutzon. Jauna, ez ete dautzut ardura nire aiztak lan guztia nire gain izteak. Esaiozu laguntzeko. Jaunak ostera erantzun eutzon. Marta, Marta, gauza askogaitik zabiltz arduratuta eta larri, baina bakarra da beharrezkoa. Alderdirik onena aukeratu dau Mariak, eta ez dautzo inork kenduko. Jaunak esana. Marta, Marta, eta Maria, Maria, bi emakume Jesusekin, ze ondo, ze ondo. Zenba biderrez esan dugu guk, edo entzun dugu, esaten, bai, nik sinisten dute jangoikoaren gan, da holako gauzak, eta hor goizien zeo zerrete dauen da. Baina ez dut behar hori, ez da, Elizara joeti eta horre gauzak, albora izten dotaz, ez da. Edo baita sarritan esaten dugu, bai, zeo zer badago, baina eske ez daukat astirik Elizara joeteko, ez da. Hainbeste gauza dekuaz egiteko, hainbeste gauza egiteko, ez daukat astirik, ez da. Ez daukat denporarik, ez daukat. Marta, Marta. Marta, Marta. Hor gabiz gure burua engainetan. Zertara konbidatzen gaitu gaurko evangelioak adibidez. Sarritan, bi jokera ikusten dituguz bizitzan. Bata, esaten duguna, kontemplazioa, isiltasuna,
otoitza, eta beste batzuk esaten dugu, bueno, hori ja, ez, obada gauzak egitea. Karitasen, behartsuekin, lagunekin, eleizan bertan, herrian, auzoan, eta bereiztu egiten ditugu gauzabiak. Eta esaten dugu, horrek espiritualista die, kontemplaziokoak. Eta besteak, langileak, baina, bueno, hori ez da Jesusen asmoa. Jesusek hortik ez ditu ikusten gauzak, ez dira oposatzen bata bestearekin. Lehenengoko gauza, ikesi behar duguna gaurko evangelio honetan da, entzuleak izaten. Entzuleak, baina entzun, ez belarri batetik sartu eta bestetik urten, hori ez da entzutea, hori da korriente kontinua. Ez sartu bietatik eta barruan hausnartu. Entzuleak izan, gero, entzotun duguna eta ikusten duguna hausnarturik eta geure ganaturik, gero besteari adierazteko, lan egiteko, zabaltzeko, misiolariak izateko, baina hori danok ez monjak eta fraileak bakarrik, seglarrak, laikoak, kristau guztiok daukagu horretarako ardura eta bokazioa. Entzun, egin isiltasuna gure barruan, kontemplatu, Eukaristian jaunaren berba entzun dugu. Badago beste toki batzuetan, oin ipintzen dabez horrek adorazion santísimo talako guzak, ez da? Bueno, bai, entzun, otoitzegin, jaunaren berba, baina ez hori bakarrik, begiratu mundura, eta munduan ikusi daukaguzan pobreak, injustiziak, eta zenbat gauza, egunokaz entzun da entzun gabiz, daukaguz politiko batzuk oso korruptuak, zer gertatzen da mundu honetan, eta beste batzuk oso sektarioak, ikusi egin behar ditugu zorre gauzak eta beste gauza batzuk, ze gauk aukeratutako jentea dira. Ikusi, entzun, ze Jesus ez bakarrik ikusiko dugu jaunaren berba entzuten dugunean edo errosario santua errezatzen dugunean, hori bebai egin beharko dugu. Baina ikusiko dugu Jesus eta onartuko dugu munduko gauza penagarriak ikusten ditugunean bebai. Eta ezin dugu begirik itxi horrei gauzai. Horregatik guk egin behar dugu gauza horrekin, bihotza bete. Bete. Jaunaren hitza entzun, bete gure barrua. Gozatu. Edo, Jesusen presentziaz, gure bizitza, jangoikoaren maitasunaz bete. Eta kristaulez izan, harreratsuak, gure eleizan, Bizkaiko eleizan gau ospatzen dugunokaz, 55 urteko eleiza martxan. Ez, 75 urte. 75 urte honetan, zenbat gauza egin diran gure eleizan. Gehienak onak, hankasartzea pegongo ziran. Eta egurokaz ospatu dugu elizbira. Eta hor joan gara herri, eta zer aukiduku herri horretan, harrera ona jentearekin. Gu ere izan gaitezan harrera onekoak. Gure egitasmoak, elizbarrutiko egitasmoak, azpimarratzen dozku hori. Izan gaitezela komunidadeak, harrera onekoak eta inklusiboak. Danok daukagulako tokia eliz honetan. Danok. Ezke ni Afrikakoa naz, baita be, edo ni Ameriketakoa, edo ni baltza, ni gorria, ni zuria. Danok daukagulekua. Harreratsuak izan. Eta harreratsuak izanez, hor ikusiko dugu jaunaren aurpegia. Zer pasuako Abrahani lehenengoko irakurgaian, anegon zankeizpetan, freskuran, etorten dira are gizonak, ez ezagunak ziran, erromezen jungo ziran, ez dakigu, berak otoitza egiten dau, ze otoitz polita egiten daben.
esanez, ene jauna, gogoko banozu, ez jarraitu aurrera zuen morroiakaz. Auspez jartzen da euren aurrean, harrera ona emoten dautzie, janaria, oina garbitu, besarkatu. Olakoak izan behar dugu guk eliztarrok. Edo Pablok esan duzkuna ez da? Eliza zer da? Kristoren gorputza. Eta zer da Kristoren gorputza? Berarekin bat egiten gaituena. Beraren espirituagaz bizi garenok. Beraren esanetik bizi garenok. Beraren mesua erreinuan bizi garena. Olakoak bagara, Pablok berak dio, ni naiz lehenengoko misiolaria eleiz honetan. Gube izan gaitezan lehenengoko misiolariak. Ze polita, ze ederra. Munduko behar izanak, arreta jarri behar dautzaguz, munduko gauzai, bizitzai. Hor ikusiko dugu nordan jangoikoa, zer dan jangoikoa, nolakoa dan Jesus. Jesus ez da gauza abstrakto bat. Eleiza esaten dugunean, Kristoren gorputza dela, ez da instituzio bat bakarrik, hori bebai, baina importantea da, zelan eleiza dan Jesusen espiritu, arima, maitasun horrekin bizi duguna. Eta horrekin biziz, Marta eta Marialez, biakin ikusi behar dugu eta ikasi behar dugu bizitzen. Hori da gure eginkizuna. Eta eginkizun ederra. Eta ez esan, eski ja ni zarranaz, takin noranguenaz, ez. Danok egin genkezio zer. Asko gitxiau bardin da, baina egin, jokatu, jarraitu, bizi, gozatu, librea izan. Usten duzu, zelako mezu ederra daukagun gaur, evangelio honen bitartez, eta Jesusek emoten duzkuzan irakurgai honen bitartez. Amaitzeko anekdotatxo bat kontauko zuet, anekdotatxo bat. Behin, lehenego nintzen herritxu baten, herriko jaize zidan, eta herriko jaizek, herriko zaindariaren jaizek, jente asko batu zan mesan, jake jaizek zidan, jente gehiago. Eta gero joan ginen, tragotxo bat hartzu, eta pintxotxo batzuk, eta barta, handratxu bat edorrez jaten esaten. Nik, enazkueten beti elizara, nik telebistan ikusten dut, entzuten dut mesie. Gaur segurutik telebistan mesa entzuten egongo dala, segurutik. Telebistan entzuten dut mesie. Ze bide batez, etxeko gauzak egiten dotaz. Etxeko biharrak egiten dotaz. Ai, Marta, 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 Marta. Elizara ez etorri mesa entzuten. Ospatzen baino, gozatzen baino, bizigarria da. Eta bizigarria bada, itxi gauza guztiak, goazen Elizara, gozatu Elizako jaunaren berba horren bitartez, gure sinismena azpimarratuz, eta gero egingo dituguz etxeko biharrak. Ze mezu ederra gaurkoa. Guk norekin identifikatzen gara. Oin azterketa, Zuei eta telebistaren atzin dago zanei, azterketa. Gu norekin identifikatzen gara. Martarekin, Mariarekin, biekin, edo batebezetekin. Entzun, arretan, kanpaia. Arreta izan, bizi, hitzak entzun, lagun urkoa maitatu, geure bizitza onartu eta maitatu, eta gero lan egingo dugu. Izan gaitezan, Marta eta Maria. Alan izan daitela.
Otoitz egin deiogun Jainko aitari, hainbeste behar izan ezagutu doguzan eskero, bera dogulako gure babes leku. Otoitz egin deiogun Jainko aitari, hainbeste behar izan ezagutu doguzan eskero, bera dogulako gure babes leku. Eleizearen eta bera gidatzen daben hartzainen alde. Interes barik zerbidu daiesan gizakiak eta abegikorrak izan daitezela gure eleizetara aterpea eskatzera datozenekin. Eskatu deiogun jaunari. Etorkizunaren aurrean bildurrez bizi diranen alde. Ekonomiaren krisialdia gehien sufritzen dagozanen alde, eskatu deiogun jaunari. Nahazturik, ilusio barik eta euren bizitzaren zentzuna eta bidea aurkitu barik dabizanen alde. Jaunaren berbetan aurkitu daiela argia. Eskatu deiogun jaunari. Ospakizun honetan, kristau fedea ospatzeko alkartu garenon alde, geure familia eta lagunen alde. Eskatu deiogun jaunari. Jaungoiko ona, entzun gure otoitzak eta emon bihotz apala. Zure semearen hitza entzun daian eta berau lagun urkoan onartu daian. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zenideok, zutunduta eginda igun otoitz guztio batera, eleiza osoaren opari hau Jaungoikoari eskaintzerakoan. Zure eskuetan ipintzen dugu gure bizitza Jainko errukitsua. Ugaritu egizuz gugan zure doainak, eta lagundu eiguzu, zugandik banatzen gaituen txarkeriak baztertzen.
Jesukristo, gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Gora bihotza, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bedeinkatzea aita guzti santua, egoki da zuri eskerrak emotea, egiaren eta biziaren iturri zeran horri. Zeure etxean batzarra egitera dei egiten deuskuzu. Gaur zure familia hau, zure hitza entzuteko eta zatituko dugun zure ogi bakarretik jateko batu da. Holan bere jaun berbiztueren oroigarria ospatzen dau, eta beste domeka baten zain bizi da. Iluntzerik izango ez dauan, eta gizadia zure atxedenean sartuko dan domekaren zain. Orduan zure aurpegia ikusiko dugu, eta zure errukia gogoratu betiren beti. Itxaropen posgarri honek eroan gaitu eta ingeruta santu guztiekin batean, bihotz batez kantatzera eroaten gaitu. Ez gara gu bakarri jauna, zu goratzen zaituguna. Lurraren alde guztietan goratzen zaitu zure herriak. Eleiza osoarekin batean otoitz egiten deutzugu, Leon gure aita santuarekin eta Joseba gure artzainarekin. Jurretan Mikel Goiaingeruak, zeruan Virginia Mariak, Jose bere senarrak, eta apostolu eta santu guztiek beti eskerrak emoten deutzuez. Aita guzti zontu, zuri gure eskerrona erakusteko ogia eta ardaua ekarri ditugu. Egin daitezela guretzat, hilen artetik biztuzan zure seme Jesusen gorputz eta odol. Holan eskeniko deutzugu, zure bihotzonak guri emon deuskun doai hau. Arratzalde baten, Jesus hil baino lehen, mailan egoan bere apostoluekin. Maitik ogia hartu eban, eta zuri eskerrak emonez, zatitxu eban, eta bere adizkidei emon eutzen esanez. Hartu eixu eta jan guztiok honetatik, hau neure gorputza data, zuentzat emongo dana. Gero afalondoan, kaliza ardoz beteta hartu, eta zuri eskerrak emon eutzan.
bere adiskidei eskini eutzen esanez, hartu eixu eta edan guztiok honetatik, hau neure odolaren kaliza da eta, itun barri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak parkatzeko isuriko dana, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hiletan Kristus zuari zetoriak Jauna, Jesusek egiteko esan dozkuna egiten dugu orain. Haren heriotza eta biztuera ospatzen ditugula, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen deutzuguz. Hainbeste maite gaituzu nahita, utzi eiguzu mai honetara etortzen. Espiritu Santuaren posean, danok bat eginik zure semearen gorputzodolak hartzeko. Egizu, Iurretako, Bizkaiko eta mundu guztiko zehar dauen eleiza, sasoian sasoikoak, ezaugarriak fededunen artean aztertuz. Alegindu daitezela zintzo evangelioaren zerbitzuan, edegi egizuz gure begiak gizon emakume guztien preminetara, euren nahigabe eta estualdietan, pos eta itxaropenetan parte hartuz, salbazioaren barriona zintzo eroan daiegun, eta eurekin batean zure erreinuko bidean aurrera egin daigun. Izan gogoan aita, Kristoren bakean hildiran guztiak, Floren eta Tomas, Josemari Alberdi, Zugazartaza familikoak, Mateo, Maria eta familikoak, Izaskun Eiakuriago, Pedro Etxaniz, famili bateko difuntuak, eta fededun hildiran guztiak, egizu gozatu dagiela zure aurpegiaren argitan, eta aeroan egizuz biztueran bizibetera. Lurronetako gure ibilaldia maitzean, hartu daizuz geu ere zeure etxean betiko. Han, zurekin biziko gara beti eta zeu goratuko zaitugu eta handietxiko Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutziari jarraituz, bildur bari kanta dagigu. Gure aita, zeruetan zarara, santu izan bedi zure izena, etorri zure reinua, zeruak bezetan lurre
atarakakizuz jauna gatz guztietatik. Eta emoiguzu bakea gure egunotan. Zure egia maitasuna da, zure justizia errukia, zure parkamena bakea, doai honek jasoten doguzan zure semea labok adizkidetuta, baketuta, zoriontsu sentitzen gara. Eskerronezko bezain konprometituta. Errege bizizarata, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Bueno, ez gorde, emon bakea. Emon deiogun bakea alkarri. Bueno. Ona hemen, Jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak kentzen dauana. Zoriontsuak mai honetara deituak. Jauna, ni ez naz inor zu nere etxean sartzeko, baina zaizu izbat eta osatu. Bueno, amaitu da, Marta eta Maria, kontuz, ez engainatu gure burua. Bale,
egindagigun otoitz. Zagoz beti jauna zure herriagaz eta sakramentu honen graziaz bete dozuzanei, emoiezu euren izate zaharra utzirik, jainkozko bizi barriaren erara bizi daitezela. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jaunaz zuekin. Bedeinkatu zagiezala jangoiko guzti aldunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak.